Azken hamarkadetan, errenteriak apustu argia egin du euskararen alde. Horrela, 20 urte pasatu dira, 1997an euskararen udal ordenantza egin zenetik. Eta nabarmena da euskarak egin duen gorakada. Gaur egun, gutxi dira herrian euskaraz ez dakitenak. 1997ko datuekin alderatuz, argi eta garbi geratu da euskararen gorakada eta etorkizuna aberatsa. Ezagutza. Euskarak aurrera egin du nabarmen atal honetan, 1996ko datuekin alderatuz. Azken datuen arabera, errenteriarren 2 herenek ezagutzen dute euskara gehiago edo gutxiago. Errenterian, aurren artean, 10tik 8 baino gehiago dakite euskaraz. Ia euskaldun diren aurrak ere kontuan hartuta, errenteriako aurren artean, euskararen ezagutza unibertsala izatetik gertu dagoela esan daiteke. Alfabetatzea. 2015 geroztik, euskaltegietako ikasle kopurua handitu eginda, baita ikasle horien adina ere. D eredua nagusitzeak ekarri du aldaketa hori. Udalak ere, herriari begira egindako jardueretan, elebitasuna bermatu du, eta euskararen presentzia egitasmo ezberdinekin indartu du. Erabilera. Errenteriako udalak soziolinguistika klusterrarekin batera egindako erabilera neurketek diotenez, 2011 urtean, 11,7ko izan zen kale erabilera, eta 2016an berriz, 14,7koa. Erabiltzaileen artean, nabarmentzekoa da adineko jendea dela erabiltzaile gutxien duen taldea, eta haurrak berriz, igoera horren protagonista nagusiak bihurtu dira, etorkizuneko euskaldunak alegia. Ikasketa ereduen bilakaera. Duela 20 urte, A eta B ereduak ziren nagusi. 20 urte geroago berriz kontrako egoera dago, eta ikasketa maila guztietan nagusitzen da euskara, hain zuzen ere D eredua. Aipatu behar da lanbide heziketan euskarak izan duen hazkundea. Hain zuzen ere, gaztelaniazko A eredua duela 20 urtekoaren herena izatera jaitsi da. Euskara administrazioan. Udalak 90ko hamarkadan euskara normalizatzeko lehen urratsak egin zituenetik, aurrera pauso handiak eman dira. Eta egun, lanean dihardu herritar, erakunde, enpresa eta beste erakunde publikoekin dituen harremanak progresiboki gero eta gehiago euskaraz izan daitezen, bai aurrez aurre, bai sarean. Aisia eta kirola. Egun, errenteriako udalaren kultur eta kirol eskaintza gehiena da euskaraz. Aurren kasuan, 12 urtetik beherakoak, eskaintza osoa. Eskola kirolean ere, gaur egun, begiralek guztiek euskaraz egiten dute beren jarduna. Merkataritzan eta lan munduan ere, euskarak presentziarik ez izatetik aurrera pauso handiak eman dira, eta gaur egun, alor horietan euskara sustatzeko diru laguntzak ere ematen dira. Apurka-apurka euskara gora doa errenterian. Apustu irmoa da, guztien elkarlanarekin aurrera egingo duena. Euskara herri osoan zabalduz.